Epaiketak aurrez aurre jarri ditu Zenteno eta Traperoren gurasoak eta 6 akusatu. Zer sentitzen ari diren galdetzean, hau erantzun du Fernando Traperoren aitak. Ya lo puedes imaginar, si eres madre. Zentenoren amak berriz, kamaretatik kanpo heriotz zigorra eskatu du semearen hiltzaileentzat. Eta hori posible ez denez, zigorrik gogorrena nahi duela dio. Terrorismoaren biktimen fundazioaren presidentearekin etorri dira Parisko epaitegitara. Todos los que tienen enfrente, que ahora sonríen mucho, desde luego van a pagar por los crímenes cometidos. Akusatuen senitartekoek ez dute deklaraziorik egin nahi izan. 7 emakumek osatutako epaimaia eta 6 akusatu sartuta saioa hasi da. Goizean ez zaie hitzik eman akusatuei, euren defentsak ordea bai hitz egin du. Prozedimendu arazoak planteatu dituzte. Hilketaren arma sumarioan sartu dela eurei abisua garaiz pasagabe. Gaurtik aurrera lekuko eta adituen txanda izango da. Epaiketak 4 aste iraungo ditu.